Egie da, Euskararen ingurune digitala sustatze aldera ekimen asko egiten ari garela azken aldi honetan. Eta besteak beste, Labairu Fundazioak antolatzen du esamoldeen lehiaketa bat. Eta aurten da 3. edizioa, baina nahiko berrituta dator. Eta esan behar da, pixka bat helburu edala ikasleak, gazteak, pixka bat engantzatzea eta euskara egin dezaten ez bakarrik alorrako akademikoan, baizik aisialdian eta bar. Orduan honek esan nahi du, Instagram bidez montatu dutela lehiaketa. Eta lehiaketa honetan parte hartzeko bideo bat bialdu behar da. Eta bideo horretan euskarazko esamolde bat erabili behar da. Eta poli-politia iruditzen zaiz, esamoldeak egia da askotan gaztelaniara jotzen dugula, ez da? Hortze daukezue, botaba izango ditzateke hashtaga, botaba hori, bota bertsoa, baina bota esamoldea, eta webgunera sartzen bazerate, informazio guztia lortuko da. Baina ez bakarrik hori aurtengo... Habitualez, ez diatu urtzen disko berrian kolaboratzen du. Eskixutik oso lagunak zirela, hori esan barik geratu da. Jende asko, honen atzien? Jende asko eta gaina badituzte nolabait esateko izarrak edo influencerrak edo baita aktoreak edo youtuber ezagunak, Aitziber Garmendia, Jon Plazaola, badaude bestelakoak eta kolaboratzen ari direnak, pixka bat girotzeko. Zeberez hau da, azaroaren 25-era, baina guain urrian dago aukera beroketa fasean aritzeko. Orduan, pixka bat esamoldeak praktikatzeko eta ondo pasatzeko. Orduan, egiten ari dira, joaten balin bazarete Instagramera eta kontu hori jarraitu, mira, hortxe, ahi ikusten Euskal Esamoldeen Erronkarena Instagramen kontua, eta oso interesgarria da, aurreko 2 edizioetan agian dauzkagu hor bideoak ikusteko, zer egin liteken irabazteko lehiaketa honetan, ez? Iazka balin badaukagu... Beti behandu, baldatxoa bialdu behatz! Txume, ez da erre mote, bazen behandu batxa ditzeketa! Ez erre, txako, palin! Kontu da, bideo ikia lagun artean ondo pasatzea, ez dago bakarrik gaztentzat, edo nork parte hartezake, eta gero izango litzateke, bira, sariak, Interrai lau lagunetzako... Egimatekin egon egilakon gure lekaitxarra eta begire, honepe izango dituzte asko. Adi-adi apuntatzen botaba, non parte hartu. Beste bat, hau da, iazko irabazlea baino, badugu, lehenengo edizioko irabazlea ere jartzen balin badigute, ikus dezakegu. Ongarri kimikoen aurkako kanpainara abonatu zaitez. Abonatu. Ez diezazutela kaka burutik bera egin. Eskatologiko xamarra, baina hori, ez diezazutela kaka burutik bera egin, ez? Horrelakoetan askotan gaztelaniara jotzen dugu, eta orduan interesgarria da. Webgunean sartzen bazarete, horre ikusiko dituzue, hainbat esamolde, pila badaude. Eta orduan erabilitzezke horiek edo beste batzuk. Eta esan behar da baita, oso importantea, hemen txaukat. Sari nagusiak 4 lagunentzako interraieko txartelak hilabete osoz ibiltzeko. Sari ona. Europan zehar nahi adina bidaiatzeko. Zoragarria iruditzen zen saria. Eta gero, esamolde originalaren saria, 4 lagunentzako abentura esperientzia bat leaktibairen eskutik. Baita zoragarria. Ezaten gabiltzen azkenin lehiaketa bata, eta azkenin gaztei zuzendutako lehiaketa bata, eta honen helburua izango da lagunen artien ondo pasatzie, parte hartzie, pentsatzie, zerekin parte hartuko duten, ia sari eskuratzen duten, esan duguna, eta batez gure hizkuntzaren bueltan ez da, bakoitzak bere txian, edo bere herrian, edo bere eskualdean erabiltzen diren esamoldak izango dituelako, baina honen aukeratu behar da, hemen lehiaketa irabazteko. Hori da, eta pixka bat, bideo ere, barregurezkoa, edo bestela, edo pentsarazteko hori
zuk badaukezu esamolde gustukorik edo, nahi asko ustean zait, beti izugarrizko grazia egiten ditena, ez? Nola hori, urrutiko intxaurrak 14 gerturatu eta 4, ez? Oso euskalduna iruditzen zait, oso polita. Besteena ikusten dugulako asko zere handiago izango aliz bezala, eta gero gerturatuta ez da hainbesterako. Bueno, esan dugu Instagramen bota da, animatuta bota, hemen sari asko daudalako jokoan.